Dinosaurioek duela milioika urte izan alzuten bizitzeko aukera bakarra? Ala gizakiak badu eskubidea berriro dinosaurioak sortzeko? Steven Spielbergek konbentzitu egin gintuen, historia aurreko animalia legendario hauen klonazioa egin zitekeen. Arrautzak apurtu eta oskoletik ateratzen ikusi ditugu. Jurassic Parkeko zelaietan barrena talde handietan korrika. Eta gizakiren bat eraso eta jaten ere bai. Nork ez du gogoan Brachiosaurus izeneko belarjale erraldoiura, Triceratops maitagarria bere kumetxoekin, Velociraptor beldurgarriak edo erregeen erregea, Tyrannosaurus Rex! Steven Spielberg zuzendariak berak eginiko ia pelikula guztien musika egiteko John Williams Estatu Batuer konpositoreari eskatu dio. Berarekin egin duen lan hainbat film ezagunetan. Marrazoa, ETB Estralurtarra, Slinderren zerrenda, Jurassic Park, Indiana Jones, beste zuzendariekin ere egin ditu soinu bandak ezagunak. Galaxieteko Gerra, Superman, Harry Potter, Etxean bakarrik, Bibolin jole teiatuan. Oscar sari 5 aldiz jaso du, eta 51 aldiz izan da izendatua. Urrezko 4 globo ditu, 7 BAFTA eta 23 Grammy. Lan itzela.